Guain egingo dugu asamblea bat, pixka bat urteko kontuak eta aurrea emateko. Eta nik uste du garai politia dela jende berri apuntatzeko. Dalako aukera polit bat, jendeak, ez bakarra produktu ekologikoak, baiz behar bada aixialdia, jendearekin egoteko, baina gehien bada pixka eta aukera hori jendek aprobetxatzea, 6 baratza libre daudela, garai politia dela, datorla pixka batu da berria, eta nik usten dut, probatu egin behar dela, olako gauz bat. Gare oso talde politie eta orduan iruditzen zaio jende gehiago apuntatzea oso ona izango litzakela. Hemen hasialdi honetan bankuk, mailek eta dena jarriko izkiu, eta ge lanak ititionen horratzen alde bat hartu eta tertuliere oso ona da. Bestaldetik udalak laguntza handi emateiu, behar duen guztitako deitzeiu, beti kezkatuta dare, zerra behar duen edo ez, eta orduan horregatik jende animatzen duen, ezen arazoik ez duela izango. Ikastaroke emateitue, etorri berritzako eta urten zeharren bai. Eta orduan dauzko azitegik bai, lastozkok, eta da gaz bat berri egutzako eta iritze interesgarria. Hasieratik pentsatzen duen jende gaztea, ez dakit denbora gehiago dulako, edo ekintza edo gauz berrietan erresago apuntatuko dalako. Egia esan hemen esperientzit ezberdine daude, jende gaztea eta gurasoak etortzen direnak, daude familik, daude lagunak apuntatu dira. Nik uste esperientzi guztiak posible direla. Zuzendu dugu gazteai, baina horrek ez duzen nahi jubilatu berriak, familiak, umeak dituztenak, irikita herritar guztientzako. Udaletxeek proposatu ziun eta iruditzen oso interesgarri, eta egia izan ez gaude batea da buntuta. Oso gustu gare, oso talde politia daukeu, gen arten onden mategea. Nik uste nahi duela animatu, gu behar igual gustu gaudelako esperientzia honekin. Era berean da herriko proiektu bat, herriko proiektuak udaletxek bultzatu duna, era berean udaletxek ere guri kidei askatasun osoa eman diguna, eta ez dakit batzutan daukagu zalantza jendeak ez dakila etorri, eta nahi deuna da etorri, probatu urtebetean, ikusi posible den jarraitzea ala ez, eta gero erabaki ez.